Kaixo, Uztailaren bia, katalan eta euskal herritarrak Pirineoak argistatuko ditugu, eta argistatuko ditugu aldarrikapen batekin, baina nera berean gogo batekin. Aldarrikapena nahiko argia da, evidentea eta ezaguna guztiontzat, aldarrikatuko dugu autodeterminazioa eta era berean auzi territorialaren konponbide demokratikoa. Eta era berean borondate bat adieraziko dugu. Euskal Herria gehitu dadin Europan nagusitzen ari den ziklo soberanistara. Horretarako, pentsatu dugu, edo testu inguru horretan, pentsatu dugu, momentua badela, prozesu independentistaren egoeraz, testu inguruaz, gakoaz, urrengo erronketaz aritzeko, eta okurritu zaigu horretarako, bueno, ba interesgarria izan daitekela Gorkarekin eta Arkaitzekin solasaldi bat egitea. Eta hemen daude biak, bai? Eta hasiko gara, ados? Bueno, Gorka, dakizuen bezala, EH Bilduko nazioarteko arduraduna eta senataria, ere Madrilen, eta Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusia, bai? Orduan, lehenengo galdera, da galdera konplexu bat, baina eskatuko nizueke, alba da modu labur batean, edo, bueno, al eta laburren, biak ezagututa, erantzutea. Eta da, zin momentuan gaude prozesu independentistan edo askapen prozesua. Zin da momentuan, partida dugu, bai? Zin da momentua Gorka, ikuspegi nazioarteko ikuspegitik, eta Arkaitze alba duzu Estatu Espainolaren ikuspegitik. Ados, partida dugu, bai ez? Nik uste baietz, zanei dut, egoera globala nahasia da. Transizio fase batean gaude aspaldiari gara hori esaten, aldaketa klimatikoa dela, transizio energetikoa dela, eta gero eta nabarmenagoa da, erronka global hauei erantzuteko, erantzun globalak behar direla, elkarlana behar dela. Beharrezkoa dela nazioarteko gobernantza eredu berri bat, gaur egun daukaguna, ez duelako balio. Baina era berean, gero eta argiago geratzen ari da, elkarlan eta erantzun global horrekin batera, gero eta indar handiagoa hartzen duela norbere burujabetzak, norberak daukan kapazitatea erabaki klabeak estrategikoak garatzeko. Azkeneko hilabetetan, azkeneko urteetan oso nabarmena da hori. Eta gero eta gehiago entzuten da, beharrezkoa dela autonomia estrategikoa hainbat eta hainbat eremutan norbere herriaren ongizatea bermatu alizateko. Norabide horretan ez da kasualitatea urte guzti hauetan ere bai, erronka eta egoera eta trantsizio global horrekin batera, estaturik gabeko herrietan burujabetza gehiago aldarrikatzen duten indarrak, independentzia aldarrikatzen duten indarrak, gero eta indartxoagoak izatea. Norabide hortan ikustu klabea bi zentzu horretan dagoela, edo bi dinamika horien kombinazio egoki batean, batetik elkarlana, eta bestetik gero eta burujabetza gehiago. Globalizazio garaian, Genovako manifestazio garaietan, esaten zen lema hori ez, think global, act local, horrelako zeo zer. Ez dakit Arkaitz nola ikusten zuen, baina... Bai, nik esango nuke partida egon badagoela, zalantzari gabe. Nire ustez, gakorik baldin badago prozesu independentistan, hori da albaite gehiengo sozial zabalena artikulatzea, ez? Nire ustez, prozesuak eskatzen du albaite gehiengo hori sozial zabalena artikulatzea, azkenerako termino elektoral eta instituzionaletan, ez? Proiektatzea, eta modu hortan instituzioak, ez? Prozesuaren, ez? Burujabetza prozesuaren zerbitzura jarri al izatea, ez? Zentzu horretan, ezinbesteko ingredientea edo hori da, egunetik egunera indartxoago izatea, ez? Eta nik uste dut badugula motiborik, ez? Nolabait, baikorrak izateko, ez? Euskal Herriari erreparatuta, datu objektibo bat delako, ez? Ezkerreko independentismoa egunetik egunera indartxoagoa dela, hor daude, ez? Joan dako hauteskunde guztien emaitzak, hor daude ere, berrik ilengo egunean Ipar Euskal Herrian ospatu ziren, ez? Hauteskunde legislatibo horien lehen nolabait itzuliaren emaitzak, baina horrekin batera aipatuko nuke ere nolabait kaleko bulkada, ez?
batek erreparatzen badie, azken bost, hamar urteei ikusiko du, bueno, bitarte honetan, azken hamarkadetako mobilizaziorik handienak, ez, egin direla herri hontan. Askotariko gaiak, nolabait, bueno, aitzaki hartuta, ez. Bai erabakitzeko eskubidearen defentsan, ez? Ba, garaian gure esku dago, ez? Deituriko bueno, gitzakate erraldoi horien bidez, bai nolabait mugimendu feministaren eskutik, bai, ez? Bueno, pensionisten edo langileen eskutik, alegia hemen egon badago, ez? Herri bat bizirik hemen egon badago nolabait bueno, autoantolakuntza gaitasun handi bat, importante bat duen gizarte bat. Eta nik uste dut, bueno, bi elementu horien, ez, kombinazioak zalantzari gabe, bueno, bultzatzen ari direla, ez, herri honen askatasunaren bidean aurrera, ez. Eta esango zenun Arkaitz, badago dinamika oso hori. Badago dinamika horren ondorioz ere independentismoak lortu duen agentzia eta ordezkaritza gaitasuna eta bilakatu da agente, bueno, determinante bat eta aktore oso importante bat estatu mailako politikan eta momentu honetan, bueno, ba inkluso gobernantzan eta, bai, nola ikusiko zenun honek guztiak ekarri du egoera berri bat ere estatu espainolean, bai? Nola irakurtzen duzu momentu honetan estatu espainolaren egoera? Nola begiratu behar dugu euskaldunak eta katalanak ere, baina bueno, orain Euskal Herriko prozesua hitz egiten ari gara, estatu espainolean biziren egoera, dagoen kontraesana, bai? Gobernua eta maila batean estatuaren artean edo estatuko zenbait sektoren artean. Segurazki, bada, kontraesan historiko bat, ez? Inoiz ez guk, ez? Urteak dara mazkigunak, ez, borroka honetan bizi izan ditugu, ez? Testu inoru oso ezberdinak. Noizbait imaginatuko genuke iritsiko ginela halako egoera batetara? Ba, nekez, ez? Pentsatzen duen, nekez, ziurrenera, ez? Baina horrek erakusten du, ez? Hain batean, bueno, prozesuaren aurrera bidea, ez? Paradoxikoki. Zeuk esaten zenun bezala, nik uste dut, bueno, ezkerreko independentismoak azken urte hauetan inoizko, ez, bueno, batetik babesik, ez, handiena lortu duela, baina bestetik inoizko eragin ahalmenik ere handiagoa duela, ez, eta zentralitaterik handiena. Euskal Herrian, garbi dago, bistan da, bigarren indarre politikoa da, lehen indarre municipalista, baina baita Euskal Herritik kanpo ere, ez, zehazki Espainiare estatuan, ez, une honetan, ba, bueno, determinantea ere izaten ari delako hainbat unetan, ez? Eta hori, bueno, ematen ari zaiolako, ez? Bueno, alako, esan dezagun, botere, ez? Maila, erlatibo, noski, baina, bueno, eragin ahalmen bat, ez? Guk, bueno, Espainiako, ez? Legegintzaldi horren hasieratik aipatu dugu, ez? Gure ustez, bueno, Madrilen une honetan dagoen gobernu horrek aukera leio bat irekitzen zuela, aukera leio bat, ez, ireki duela, aukera leio bat nagusiki hiru esparru edo eremutan aurrera egiten saiatzeko, ez, eta horretan ari gara, ez, hori baliatu nahian, ez, batetik bueno, politika penitentziarioaren normalizazioan, ez, salbuespenezko, nolabait, politika horren etetean ahalbait urrutien iristeko, bigarrenik eskubide sozial eta ekonomikoen, ez, berreskurapenean edo zabalpenean, ez, bueno, ahalbait urrutien iristeko, eta azkenik eta hirugarrenik, ez, auzi nazionalari edo nahi bada burujabetzaren auziari dagokionez ere, ba burujabetzaren, ez, berreskurapenaren bide horretan ahalbait urrutien iritsi ahal izateko, ez. Horrela irakurri dugu egoera eta irakurketa horren arabera, ez, jokatu dugu, bueno, joandako urte hauetan eta jokatzen ari gara une honetan, txe, ez? Gure ustez, independentismoak, subiranismoak oro har probestu behar du egoera hau. Ondotxo esan duzun bezala, bueno, egoera historiko bat delako, ez? Lehen aldia delako, gutxienez, bueno, Espainiako bigarren errepublikaz geroztik, ez? Espainiako gobernu horretan soeren ezkerrera, ez? Kokatzen den indar bat dagoena. Eta lehen aldia delako,
nonbait, bueno, gobernu horrek, ez, ba, bere iraupenerako, ba, independentismoaren edo subiranismoaren beharrean dena, ez. Esan bezala horrek, bueno, ematen digu, ez. Bere neurrian, ba, eragite ahalmen bat gure ustez behintzat aprobetxatu beharra dagoena, ez. Horretan ari gara. Gorka, ba, pixkat Arkaitzek dijoan hildotik, ez. Esan dezakegu, behin ilegalizazioa pasatu dugula eta bestelako, ez? Bestelako eta baketa pasatu ditugula, maila batean independentismoa, bueno, aktore bilakatu dela, bai? Orain independentziarako aukera, bai? Edo independentzia aukera bilakatu behar dugu. Bai? Eta hemen ere, ez? Ibilbide honek ere badu bere komplexutasuna, ez? Azken hamarkadako prozeso independentistei erreparatuta horka, bai, eta zuk prozeso horiek ekarri dituzula, ez? Lehen konponbidearen ikuspegitik, ez? Eta orain gehiago, ez? Estatu bat izateko beharrezkoa den estrategia baten ikuspegitik, ze irakazpen, ze gako ekarriko zenituzke Euskal Herrira? Bai, lehenik eta behin ez daudela bi prozesu berdintzu. Eta beraz, ezinezkoa dela konponbide berdinak prozesu eta toki diferenteetan aplikatzea. Baina era berean badira, bueno, irakaspen batzuk nik uste dut guztientzat baliogarriak direla. 10 urte gutxienez daramagu esaten azkeneko hamarkadan tendentzi batzuk eman direla estaturik gabeko herrietan, eta horrek esan nahi du, hasteko ja duela 20 urtetik eta ez duela 10 urtetik onera eman direla zenbait aldaketa, nire ustez guretzat oso garrantzitsua direnak. Eta orokorrak dira, eh? Euskal Herrian gertatu da, Katalunian ere bai, baina Europako beste hainbat tokitan ere bai, momentu berean. Eta horrek nahita ez, eramaten gaitu pentsatzera, badirela ezaugarri batzuk, komunean, bultzatzen dutenak, momentu historiko hontan, hori gertatzea. Eta nire ustez bi dira, gehiago izango dira, baina bi aipatu nahi ditudanak. Batetik, duela 20 urtetik onera, Europako estaturik gabeko herri gehienetan independentismoa pasa da izatetik aktore txiki bat, aktore indartsu eta boskatuenera. Eta hori gertatu da Eskozian, hori gertatu da Irlandan, hori gertatu da Feroen, Groenlandian, Flandesen, Korsikan, Katalunian, Euskal Herrian, denetan batera. Nik oroitzen dut, 2002an Belgikara bizitzera jun nintzenean, NBA-ak euneko hirua zeukan bosketan. Gaur egun alderdi boskatuena da Flandesen eta Belgikan ere bai. Baina Sinn Féinen emaitzak edo SNP-renak edo Korsika Liberarenak edo Katalunian zegoen egoera edo Euskal Herrikoa ere ez dute zer ikusirik gaur dagoenarekin. Unor badago zeo zer gertatu dena eta arrazoi batzu badira hortarako nire ustez. Bigarrena da, geroz eta gehiago horrelako gatazkak, horrelako arazo nazionalak konpondu egiten direla Europan, gero eta gehiago erabakitzeko eskubidearen aplikazioaren bidez. Nekez Margaret Thatcherrek adibidez onartuko zukeen Eskoziarentzako erreferendum bat. Eta bere biloba politikoa David Cameron izan zen lehen erreferendum hori adostu zuena. Irlandan bake prozesu bat eman zen 1998an Hostilal Santuko akordioa ekarri zuena eta akordio horrek irlandarren erabakitzeko eskubidearen onarpen formala ere ekarri zuen. Orrun nik uste dut gure testu inguruan eta gure egoera ezberdina da, baina argi dago Europa mailan estaturik gabeko herriak aurrera egiten duten heinean, erabakitzeko eskubidearen aplikazioa normalizatzen den heinean, gero eta zailagoa egingo zaiela Espainiar zein Frantziare estatuko agintariei euskaldunok erabaki dezagun geldiaraztea. Klabea, kasu guztietan nire ustez da indarra. Osea, norberak daukan indarra bere herriak etorkizuna modu demokratiko batean erabaki ahal izateko Eskozian, Irlandan. Kasu guztietan beharrezkoa da indar harreman hori izatea. Zan nahi dut,
1988an onartu zitzaion Irlandari erabakitzeko eskubidea, baina Irlandak ez du bozkatuko Sinn Féin indar nahikoa barkatu izan arte. Edo Eskoziari begiratzen baldin badiogu, Eskoziak ez dauka erabakitzeko eskubidea onartuta. Baina ziur naiz Eskoziak laster bozkatuko duela berriz. Modu adostuan, ez adostuan, ez dakit. Azkenean galdera horiek ez dira horren garrantzitsuak. Modu bilaterala, alde bakarrekoa, multilaterala, askotan gure arteko eztabaida gauza horietan zentratzen dira, baina nik uste garrantzitsuena bidea dela, eta bide hortan bermatu behar dugu batetik indar nahikoa badugula, bestetik nazioarteko aitortza ere eskuratzeko lanak egiten ditugula, eta ez dela egongo egunik, baizik, eta hau prozesu baten ikuspegitik ulertu behar dela, ez? Hori uste dut, ez dakit. Igual, hirugarren elementu bat aipatuko nuke nik, ez? Bueno, determinantetzat, ez? Joko nuke prozesu horretan. Aipatu dituzun bi hoiekin batera, ez? Eta da, bueno, estatu egiturak, ez? Sortzearena. Alegia, bueno, ahalbait gehiengo sozial zabalena, zeren eta ez dago inon idatzita aski denik edo aski izango denik 150 gehi bata, ez? Hori, bueno, ikusi ahal izan dugu Katalunian, ez? Zuke izan dezakezu gehiengo bat, izan dezakezu are gehiengo oso zabal bat, baina horrekin bakarrik, ba, ziurrenik ez zara urrunegi iritsiko, ez? Bigarrena, zer horrek esaten zenuen, ez? Bueno, nazioartearen aldetik, albait, babes zabalena, ez? Ala nahiago bada, albait aurkakotasun txikiena izatea. Baina hirugarren ban, niretzako horixe da, ez? Estatu egiturak. Zeren eta ados naiz, no, baita alde bakartasunaren eta alde bikotasunaren bueno, inguruko eztabaida hori hein batean antzua dela, ez? Eta ondoren, saialduko naiz azaltzen zergatik pentsatzen dudan hori, ez? Baina baldin eta pentsatzen badugu, ez? Eta guk pentsatzen dugu. Ziurrenik zoritxarrez, ez? Azkenerako, bueno, prozesu hau alde bakarrez ibili beharko dugula, ez? Ba, parean daukaguna Espainia delako eta ez esaterako, bueno, ba, Britainia Handia edo Kanada. Ba, hor, afera da, nolabait, bueno, egin beharko dugun, ez, itxura guztien arabera, jauzia, ahalbait txikiena izan dadin. Zeren, eta ez da berdina, bueno, 10 metroko jauzi bat egin behar izatea, edo bizpairu metrokoa, ez. Alegia, zenbat eta estatu egitura gehiago metatu, bildu edo eraiki bitarte horretan, ez, zenbat eta botere gehiago, edo nahiago bada, subirania, ez, material gehiago, metatu euskal eskalan, bada, orduan eta txikiagoa, ez, izan beharko du, esan bezala, azkenerako, ba, ziurrenik, ez, alde bakarrez egin beharko dugun jauzi hori, ez. Edo nola ere, uste dut, hori, ez, bueno, ez da bai da hori, antzua dela, nire ustez behintzat onako arrazoien gatik, lehenik eta behin, ezin plantea dezakegu, ez, nola baite, ba, gure prozesuak, ez, baina ez gure prozesuak, ez Kataluniakoak, ez Eskoziakoak, ez Irlandakoak, ez nahita ez aldebikoa, ez behar duela izan, ze horrek suposatuko luke nolabait beto eskubidea, ez giltza azken batean estatuen esku uztea, nahikoa litzatekelako estatuek ez esatea prozesu horretan aurrera egin ahal ez izateko, ez. Baino aldi berean pentsatzen dudana da ezin esan dezakegula, ez, bueno, sinpleki beraz, edo bada, prozesuak alde bakarrekoa izan behar du eta kitxo, bada, Katalunian ikusi dugulako, ez, alde bakartasunak badituela ere bere mugak eta badituela bere kosteak, ez. Beste behin ere, bueno, ba, parean duzunean, behintzat, hori, Espainiar estatua denean eta ez, Gran Bretaña edo Kanada, ez. Horregatik, nik uste dut, independentismoak, ez, behartuta daudela, oza, une oro, nolabait aldebiko bideak jorratzen saiatzera, azken batean gure aspirazioa delako, ez, gatazka politikoa den honi, aterabide politiko eta demokratiko bat ematea, eta zalantzari gabe desiragarriagoa delako, ez, edo desiragarriagoa litzatekelako, bueno, zera, konponbide hori, ez, termino, adostuetan, eta, bueno, nazioarteko prozedurak, ez, eta estandarrak oinarri hartuta egin al izatea, ez, baina bigarrenik, uste dut, behartuta dagoela independentismoak oroar aldebiko bideak, ez, behin eta berriro, nolabait, jorratzera, azken batean horrek
zilegistatzen duelako ere, ez? Subiranismoa edo independentismoa zilegistatzen du bere burua eta bere posizioa eta deslegitimatzen du estatuarena, ez? Nolabait independentismoak etengabe bere burua proiektatzen duelako, bueno, alde arrazionalaren moduan, alegia, gatazka politikoaren, ez? Konponbiderako, bueno, eskaintza, proposamen politiko demokratikoak egiten dituen partearen moduan eta aldiz horrek proiektatzen duelako estatua, ez? Ezezkoan edota hori, ez? Behin eta berriro, bueno, ba halako eskaintzei, ez? Portazo batekin erantzuten dien partea bezala, ez? Orduan, maila batean ikusut biak azentua jarri duzue bi elementutan, ez? Osea, alde batetik da jendartea eta jendartearen borondatea, baina nera berean independentistak edo estatua izan nahi dugune herriok behar dugun tresneria gure borondatea defendatzeko eta implementatu alizateko, ez? Jendartea aipatzen duzue, jendartearen borondate demokratikoa metatu behar da, jendartearen borondate demokratikoa artikulatu behar da, plasmatu egin behar da, kristalizatu egin behar da. Baina, klaro, gaur de oso testu inguru ezegonkor batean, ez? Krisi ekonomikoak, Ukrainako gerrak ekartzen dituen eszenatokiak. Pixka bat ikuspegi horretatik nola afrontatu behar dugu, alde batetik Euskal Herrian eman behar dugu, maila batean dekantazio bikoitz bat, ez? Gu badugu gehiengo bat, gehiengo abertzale bat, zeren aurreko hamarkadetan metatu egin dugu, Euskal Herria du hitza eta erabakia bada kontzeptu bat onartua dena, eta maila batean hegemonia politikoan konsideratu dezakegun printzipio demokratiko bada, duan, badago gehiengo bat demokratikoa, soberanista, independentista, igual gehiengoa ez, baina badago sektore zabal bat independentista dena. Sektore horri ambizio politikoa gehitu behar zaio, bai? Sektore horri aukera dagoelaren sentimentua eta aukera izan dadin bidea eskaini behar zaio, baina nera berean badugu beste gehiengo sozial bat, bai? Dekantatu behar dena soberanismora, dekantatu behar dena borrokatu behar dena posizionamentu konservadoreetan kokatu ez dadin eta posizionamentu demokratikoetara etor dadin, eta bueno, maila batean ere dekantatu behar dena independentismora, ez? Nola egin krisi testu inguru horretan hori? Eskozian egingo dute, bigarren erreferenduna egin bitartean, eta gainera garbik esan dute, eskua luzatuta dute, negoziatzeko bigarren erreferenduna, baina aukera ez badago modu adostuan egiteko, baldintzak aztertuko dituzte modu unilateralean egiteko, baina bitartean independentziaren aukera jorratuko duten, ideologikoki, bai? Eta nola egin Euskal Herrian? Biek. Klabea, nik uste dut botatzen ari garela, eta... Bai. Horren garapenean dagoela, eta da prozesu ikuspegi batetik ulertzea aurrera egin beharra dugula. Egunik egongo ez bada, nik uste dut inolako aterik itxi gabe jorratu behar dugula prozesu ikuspegi horretatik indargune horiek nola jorratu eta nola joan hegemonia hori irabazten, bai. Nik indarra esaten duenean lehen, ez nuen esan nahi indar elektorala bakarrik. Ere bai, oso garrantzitsua da. Ahalik eta botere gehien eskuratza instituzioetan, esan dut gainera, Irlanda bozkatuko du, Sinn Féin, ipar eta ego instituzioetan buru dagoenean. Eskoziak ez zukeen bozkatuko baldin eta SNP ez balego Holyroadeko instituzioen buruan. Behar-beharrezkoa da, baina indarrez ari naiz, mota guztietako indarraz, hegemonia lortzeaz, estatu egiturak sortzeaz, nazioarteko harremanak garatzeaz, eta abar luze horretaz. Ordune, zentsu horretan eta aterik itxi behar ez dugula, esaten dudana, hain zuzen esaten dudana da, ez dakigu oso ondo nola gertatuko den, eta gu gure lan egiten dugun bitartean junbar gara prestatzen edozein agertokirako. Eta hori landu behar dugu Euskal Herrian, landu behar dugu estatu mailan, eta landu behar dugu Europan eta nazio artean.
Eta nire ustez ikuspegi bikoitz hori, batetik demokratizazioa eta erronka global horiei erantzun global eta lokalak emanez, eta hori jorratu behar dugu denekin, baina bereziki alderdi indar progresistekin Euskal Herrian, Estadoan, Europan eta nazioartean, eta jorratu behar dugu ere agenda paralelo bat indartuko duena gure erabakitzeko eskubidea gauzatzeko aukera. Eta hori ere bai, Euskal Herrian, Estadoan, eta Europan eta nazioartean jorratu behar dugu. Nola, balkarlanean ere bai, Euskal Herrian gurekin bat egiten duten beste indar sektori horiekin, Estatu mailan berdin, katalanekin, galiziarrekin, apur bat elkartasunetik elkarlanera, saltoa eman ez finean, gure aldarrikapena, gure gatazkaren erroa berdintsua delako. Hemen ez dago arazo katalan bat, ez dago arazo euskaldun bat, hemen Estatuak dauka arazo bat, ez diolako modu demokratikoan erantzuten daukan errealitate plurinazional horri. Eta Europa maila berdin. Aipatu baldin badugu estaturik gabeko herri gehienetan gaur egun gobernuan indarrean dauden indar politikoak, indar soberanistak, independentistak direla, pues hori profitatu behar dugu eta bultzatu behar dugu elkarlan hori Bruselari begira. Gure aldarrikapena, erabakitzeko eskubidearen inguruko irakurketaren inguruan ez dadin egon estandar bikoitza, baizik eta, osea, galdera simpleak dira. Eskozian bozkatu badaiteke, zergatik Euskal Herrian ez. Flandesen etorkizunak mugatzen duen bakarra baldin bada flandestarren iritzia, zergatik Euskal Herrian ez. Eta norabide horretan, Nik bai uste dut denbora ere elementu garrantzitsua dela eta pazientzia estrategikoa izan behar dugula, askotan esaten dugu eta badirudi betiko eskusa dela, baina ni oroitu nahi dut berriro ere. Irlandarrek 1988an sinatu zuten bake akordioa. 1988tik daukate formalki onartuta erabakitzeko eskubidea, eta oraindik ez dute erabili. Baten batek esango luke gaizki doazkila gauzak, ez dutela 24 urte beranduago Irlaren batasuna lortu, eta aldiz errealitatea oso ezberdina da. Gero eta gertuago daude batasun hortatik. Orduan, presentzia estrategikoa garrantzitsua da, eta zu jakin behar duzu, eta zaila da, baina jakin behar duzu, noiz daukasun indar nahiko hori arkaitzek aipatzen zituen salto kualitatibo horiek emateko. Eta ez da arrasa hori asmatzen. Nik, Gorkak aipatu duen horrez gain, ze... Ikusten dut, ez duzu dela nire galderak erantzuten, eh? Ondo, eh? Venga, segi, apuntatzen dut, erantzun jozu Gorkari, venga, bai. Ez. Nik esango nuke, Gorkak esan duen horrez gain, ez? Badirela, bestelako kuestio batzuk nire ustez gakoak direnak, ez? Euskal Herriko prozesu independentistaren kasuan, baina esango nuke, edozein, ez, prozesu independentistarenean. Lehena da hori, Gorkak aipatu duen hori, ez, funtsezkoa da, nire ustez, Euskal Herriko subiranistek, ez, indar subiranista, independentistek, Kataluniakoekin, baina baita oro har, ez, Europako estaturik gabeko bestelako nazioetakoekin indarrak artikulatzea. Zalantzari gabe, elkarrekin indartsuagoak izango garelako, ez, eta nire ustez, helburuak beharko lukeelako izan, bana gehiengo demokratiko, ez? Jartzea edo paratzea, Madrilen, Parisen eta Bruselaren aurrean, ez? Aitortza eta errespetu eske. Osea, Gorkak esaten zuen terminoetan, ez? Haizu, nazioak gara, ez gara inor baino gehiago, baino ez, da inor baino gutxiago ere, ez? Beraz, zer dela eta, ez? Beste kasu batzuetan posible dena, ez daiteke izan posible, ez? Euskal Herriarenean, Kataluniarenean, edo eta beste kasu horietan, ez? Ba, horrekin batera nik beste lauzpabos gako, ez? Aipatuko nituzke. Lehena, Euskal Herrian subiranismoak, eta zehazkiago ezkerreko subiranismoak, gai izan behar du narratiba soberanista potente bat jorratzeko. Are gehiago, testu inguru berezi hontan, ez? Nolabait, salbuespenezko testu inguru hontan. Non hori, parez pare ditugun, ez?
bueno, komunitate politiko gisa, ez? Gizarte gisa, baino baita gizateri gisa, ba sekulako erronta, ez? Bada, gai izan behar du, esaten ari nintzen moduan, narratiba soberanista potente bat jorratzeko. Aurkeztuko duena euskal eskala, erronka, ez? Generazional, estrategiko, eta are, zibilizazional horiei guztiei, erantzun baikor, ez? Bat, eman alizateko, bueno, eskala eraginkor moduan, ez? Bestela, esan da, gai izan behar dugu, nolabait, binkulatzeko, ez? Subiranismoa ongizatearekin. Eta aurkezteko, euskal eskala, bueno, hori erronka horien guztien aurreko. Nolabait, babes leku gisa, ez? Gehiengoentzako babes leku gisa. Hori lehenengo erronka, ez? Bigarrena, nire ustez, behar du, ez? Ezkerreko subiranismoak, oroar subiranismoak, herri egitasmo ongi oinarritu bat. Eta zentzu horretan, ez, pasa beharra dago, ez? Nolabait, brotxa loditik, pintzel finera. Subiranismoak mai gaineratu behar du, ez? Transizio digitalari aurre egin alizateko nolabait planteamendu edo proposamen zehatza, ez? Mai gaineratu behar du, zera, zaintza krisiari, ez? Aurre egiteko eta zentzu hortan, bueno, zaintza sistema publiko bat eraiki alizateko proposamen nahikoa zehatz bat, ez? Mai gaineratu behar du, azten ari den, ez? Dualizazio sozial horri eta azken batean, bueno, lan eta bizi baldintzen, ez? Prekarizazioari aurre egin alizateko, ez? Politika eta proposamen nahikoa konkretuak, ez? Hitz batean, osea, behar dugu hori, nolabait eskaini, ez? Edo mai gaineratu eskaintza politiko bat, nahikoa zehaztasuna eta nahikoa gauzagarritasuna izango dituena, ez? Hirugarren gako bat, nire ustez klabea atera da, behin baino gehiagotan. Gure solasaldi hontan, baina niretzako klabea da ezkerreko subiranismoak albait instituzio gehien gobernatzea. Eta gobernatzea ondo. Eta ondo gobernatzea esan nahi du egiten ari garen moduan gehiengoentzat gobernatzea. Modu hortan, nolabait, nabarmen utziz ezkerreko subiranismoak gobernatzen duenean jendearen lan eta bizi baldintzak hobetzen direla. Hori fundamentala da, nire ustez, aipatzen zenuen, bueno, ba, gehiengo, ez, autodeterminista eta nolabait, bueno, demokratiko hiek dekantatzeko, ez? Dekantatzeko subiranismorantz, dekantatzeko independentismorantz, ez? Bestelako gako bat ere aipatuko nuke, ez? Eta da nolabait, subirania eta aldaketa soziala lotuko dituen edo binkulatuko dituen herri bulkada batena. Osea, ezkerreko subiranismoak egon behar du. Izpide izan ditugun, ez, edo aipatu ditugun, erronka horiei guztiei, osea, egun indarrean den estatukuoak, ez, eragin dituen eta azkartzen ari den, nolabait, krisi horiei guztiei, bai kalean, baino bai instituzioetan eman beharreko erantzunaren lehen lerroan. Osea, mugimendu feministaren baitan, edo mugimendu feministarekin batera, pensionistekin batera, sindikatuekin eta nolabait langileekin batera, etorkinekin batera, eta bar, eta bar. Ez. Hori ere funtsezkoa iruditzen zait, ez? Hori nik, bueno, gako horiek, ez, aipatuko nituzke, bueno, baldin eta galdetuko bazenit, zeintzuk, ez, pentsatzen dudan izan daitezkela hori, ez, ba, estrategi independentista eraginkor baterako gakoak, ez. Ados, ja bukatzen joan bar dugu, lasaitasun estrategikoa esan duzu, jorratu beharreko gakoak aipatu ditugu, ez dakit posiblea den, ezatea edo ez, badakit nazioarteko eremua askotan behar duela diskrezio maila bat, ez gara gu bakarrik aktore, eta orduan, bueno, ba, askotan gauza batzuk eldutu arte, ez, hobeto da, ez, ez aipatzea, baina orain nahiko nuke pixka bat hitz egitea iniziatibaz, ez? Zerbait ezaugarritu baldin badu ezkerri independentismoa, izan da patioa mugitzeko, bai? Izan duen gaitasuna, ez? Iniziatiba politikoak oso ezaugarri ezberdinekoak artikulatu ditu azkenengo hamarkada hauetan, bueno, prozesoan salto politikoak emateko eta testuinguru berriak eraikitzeko, ez? Bukaeran guk, bueno, gure aspirazioa badelako, ez? Belaunaldi honek edo gutxienez ziklo politiko honek eman diezaion Euskal Herriari estatu bat izateko aukera, ez? Aurreko zikloak beste gauza batzuk eman zizkion Euskal Herriari. Eta ziklo honen, bueno, esango nukenik erronka generazionala edo horrela, ez? Dakizen ba generazio sartual beharko ditugu ziklo honetan, ez? Baina, bueno, bada Euskal Herriari estatu bat izateko aukera ematea, ez? Orduan,
Orain nahiko nuke pixka bat aletuko bazen ituzten alba da, bai, eta ulertzen dute igual ezin dugula asko asko, ez, luzatu edo sakondu horretan, ze iniziatibekin ari da ezkerreko independentismoak patioa mugitzeko, testu inguru berriak eraikitzeko, urteetan metatu duen guztia baita ere jauzietan kristalizatzeko, bai? Nazioartean, hemen, nahi duzuena, bai, holan, botatzen dut. Bai, nik esango nuke, bat, zuk bota duzu, baina patioa mugitzeko gauzak Einsteinek esaten zuen, ez, oso txoroa zela, gauza berdina egiten erantzun ezberdina edo emaitza ezberdina lortuko zuela pentsatzen zuena, ez? Ordune argi dago arriskatu barra dagoela, iniziatiba hartu barra dagoela eta batzutan gauzak hobeto aterako direla eta beste batzutan txarrago. Baina nik uste dut fase politiko berri hontan eta prozesua ulertzen badugu egunik gabeko prozesua bezala, konstante bat bezala, ez dago betiko garaipenik, ez eta betiko galerarik. Orduan ikuspegi horretatik oso garrantzitsua da ipar orratza, estrategia ondo markatua izatea eta gero estrategia horren araberako erabaki taktikoak hartzea eta balantzea egitea. Eta batzutan asmatuko duzu eta hurbilduko zaituzte zure helburuetara eta beste batzutan ez. Eta ez denean, pues bueno, moldatu beharko duzu eta gauza berriak frogatu. Norabide horretan nik uste dut azkeneko urteetan patioa desente mugitu dugula. Eta egin ditugula, ez dakit diren eksperimento edo gutxienez iniziatiba politiko berri asko. Eta nik esango nuke norabidea lehen esandako hori, ez, elkartasunetik elkarlanerako jauzi hortan laburbildu daitekeela. Duela gutxi sinatu dugu Laiotxa de Mar akordioa, estadoko indar soberanista ezberdinak eta akordio horren garapena edo helburua argia zen Madrilen aurrean aldarrikapen, taula, lan hildo, amankomun bat lantzea. Nik uste dut Europa mailan ere badagoela hori jorratzeko beharra ere bai. Baina era berean, Arkaitzek bota duen norabidean beharrezkoa da ere bai. Ez? Daukagun fronte zabal hori, are eta gehiago zabaltzea, eta gehiengoentzako politika horiek are eta gehiago garatzea. Nik bai uste dut, eta klabea dagoela, batetik Euskal Herri mailan eta Euskal Herriko eskalan fronte zabal horren inguruan ahalik eta jende gehien batzeko prozesua. Bestetik Madril eta Parisi begira, kapaz izan gaitezen batetik estaturik gabeko herriekin, eta bestetik indar progresistekin, agenda demokratiko eta gure nazioa aitortuko duen eta erabakitzeko eskubidea bermatuko duen aliantzak, dinamikak gauzatzea, eta azkenik Bruselari begira berdintzu. Europako estaturik gabeko herriekin, Europako indar progresistekin, ariketa berdina egitea. Nik uste dut hortik datorrela. Eta Raul Sendik, Tupamaroen fundatzaietako batek, esaten zuen, zentratu egiten baldin bagara gure arteko parekotasunetan bizi osoa eman dezakegula elkarrekin lanean. Aldi, zentratzen baldin bagara gure ezberdintasunetan bizi osoa emango dugula eztabaidan. Eta eskerrak badu joera bigarren hortarako. Eta Euskal Herrian ere bai badugu joera bigarren hortarako. Orduan nik uste dut klabea dela estrategia ondo markatu eta estrategia horret norabidean, bueno, pues pausuak ematen joate horretan. Nik bi erronka nahi baduzu jarriko nituzke, ez? Datozen hilabete eta urtetarako, ez? Lehen erronka bat. Nik uste dut une historiko honetan, eta aipatu dugu, ez, zer dela, eta esaten diogun
historikoa, ez? Bai, bueno, maila globaleko, ez? Egoerari, realitateari, nolabait begiratuta, bai, estatu espainiarrean den, ez? Egoerari begiratuta, baina baita Euskal Herrian bertan, ez? Nolabait dugun, ez? Egoerari erreparatuta. Nik uste dute hori, testu inguru historiko hontan apustua, ez? Egin behar dugula albait akordio eta elkarlan, ez? Zabalenak lortzeko edo artikulatzeko albait indar politiko sozial eta sindikal gehienekin edo gehienen artean helburu konkretu batzuekin. Esan ustez, lehenengoa da. Ahal izan ezkero behintzat, ez? Lehen aukera leihotzat, ez? Jodugun hori zabalik mantendadin saiatzea. Bestela esan da, une hontan, ez? Madrilen den gobernu horrek bestelago legintzaldi bat egin ahal izan dezan, nolabait saiatzea. Jakin badakigulako une hontan bueno, alternativa, ez? Alternativa posible bakarra itxura guztien arabera zein den, ez? Eta alternativa hori arlo guztietan eta zentzu guztietan ba okerragoa litzatekeela, ez? Bigarren helburu bat alkordio eta nolabait aliantza hoiena, ez? Beharko luke izan edo izango litzateke aukera leioa zabalik mantentzea lortuz gero, bada orain arte, ez? Azken hamarkadetan lortutako indarrarremana, ba nazio eraikuntzaren bidean, burujabetzaren berreskurapenaren bidean, ez? Eta oro har, ez? Nolabait prozesu subiranistaren, ez? Aurrera bide horretan bueno, ahalbait, ez? Urrats edo jauzi handienetan kristalizatzen saiatzea, ez? Baina hirugarren helburu bat ere izan beharko luketen ere ustez akordio edo aliantza horiek, ez? Eta da aukera leioa itxiz gero eta hori posibilitate bat da. Esango dute bueno, nahiko probablea, ez? Ez bada urte terdi barru, ba ziurrenik ez dakit, 4-5 edo 6 urtetan, ez? Bada aukera leioa itxiko balitz ziurrenik kasu horretan, ez? Etorriko litzateken erauntzi errepresiboari, nolabait birzentralizatzaileari, ez? Autoritarioari, ba herri gisa albait bueno, berme handienekin aurre egiten saiatzea, ez? Eta edonola ere erauntzi errepresibo hori etxipenean edo desmobilizazioan baino, ba benetan hori, ez? Herri aktibazioan, herri mobilizazioan, nolabait bueno, halako herri arrotasun, ez? Berri batean itzuldadin lortzea, ez? Nere ustez hori da une hontan ezkerreko bueno, independentismoak eta oro har, ez? Esango nuke subiranismoak bueno, esku artean duen erronka importanteenetako bat, ez? Eta bigarren bat, zen eta bueno, askotan aipatu du, nik beintzat behin baino gehiagotan bota dut, ez? Hori nolabait bueno, borroka instituzionalaren garrantzia, ez? Hauteskunden garrantzia eta eremu horretan indarrak biltzearen edo metatzearen garrantzia, ez? Baina uste dute zuk esan duzula, ez? Prozesuak beste horren beste eskatzen du edo ba kaleko bulkada, ez? Kaleko bulkada soilik ez. Gakoetako bat bada, eta hori ere aspaldi ikasi genuen, ez? Nolabait herri egiten gaituzten, ez? Bueno, zutabe edota arlo horiek guztiak gaurdanik lantzea eta zutabe eta arlo horietan ba albait nolabait bueno botere albait burujabetza material gehien metatzea, osea nazio eraikuntza esan izan diogun horri, ez? Eta sentzu horretan gu bueno eta sortuko kongresutik, ez? Atera berri gara eta hor aipatzen genuen, ez? Ondorio bueno nagusienen arteko baten moduan, ez? Esaten genuen herri honek behar du, ez? Bueno, tesitura historiko hontan, ba duela 60 urtekoaren moduko, duela 60 urte, ez? Izan zenaren moduko halako herri bulkada berri bat, ez? Bueno, gogoan dugu, ez? Besteak beste, onaino iritsi baldin bagara, ez? Bizirik, zutik eta askatasunaren ateak, ez? Parez pare zabalik ditugula, horrexegatik da. Osa, duela 60 urte belaunaldi batek edo belaunaldi baten parte importante batek, ba herri hau bizkar gaineratu zuelako eta martxan jarri zituelako, ez? Frankismo betean, bueno, ikastolak, helduen alfabetatze eskola, kooperatibak eta abar eta abar, ez? Azken batean abian jarri zuelako, bueno, herri berpizkunde oso bat, ez? Ba, nik uste dut testu inguru historiko honek, ba, ordukoaren, ez? Moduko halako herri bulkada berri bat eskatzen duela, ez?
hilala biziko zaigula hori, ez? Eta, bueno, independentismoak edo subiranismoak zeregin horri erantzun behar diola, ez? Bai, joe. Aber, esaten diate 10 minutu ditugula, bai? Zuek ez dakizue, baina ni bai. Ordun, nahi nuen, baina izan barru... Naiko motzaritu gara, Bai, ez. motz-motzean, zen ja, bukatuko dugu, eta da, zerbait esateko baldin baduzu hortaz, eta da, lurraldetasunaren aferaz, bai? Segurazki Euskal Herriko prozesua, ez, beste prozesu batzuekin alderatuta, duen konplexutasun bat, ibilbide horretan, soberaniarako ibilbide horretan, estatu bat izateko ibilbide horretan, are gehiago, borondate, herri borondatean eta gehiengo sozialen adierazpen demokratikoan oinarritu behar den prozesu honetan, bada, bueno, Euskal Herria bi estatuetan zatitua dagoela, eta Hego Euskal Herriari dagokionez, bi lurralde administrazio ezberdinetan, eta egitura ezberdinak daude, eta egitura horiek ere aintzat hartu egin behar dira, ez bakarrik trajektoria historikoak, baizik, eta egiturak ere aintzat hartu behar dira, eta egitura horietan ematen diren jauziak eta eztabaidak, ba, gurea bezalako prozesu bat homologatu izan dadin ere nazioarteko testuin guruan, bai? Orduan, bueno, lurraldetasunarena bada aurreko zikloan lortutako maila batean garaipen bat, zeren partizioa existitu bada ere, zatiketa existitu bada ere, borrokaren bidez eta Arkaitzek esan duen bezala, bestelako artikulazio eta herribulkadak ere ekarri dituen instituzio herri instituzioen bidez, lortu dugu gure alderdiak, gure herri mugimenduak, gure ikusmoldea, maila batean Euskal Herria aintzat hartzea, eta hori ez da zerbait beste lekuetan ematen dena, ez? Nik nahiko nuke pixka bat Gorka ikusi dugu, zuk aipatu zu Irlandaz, ez? Egia da, ez? Orain dela 100 urte inguru pentsatzen dut, ez? Zatitu zutela Irla, zatitu ondoren, bueno, hamarkada luzez iraundu duen eta oso odoltsua izan den gatazka politiko armatu bat bizi izan da, eta gaur-gaurkoz Sinn Féin nagusia da iparraldean eta hegoaldean, eta generazio berri bat, ez, gehitu da Irlaren batasunaren aldarrikapenera, ez? Lurralde batasuna aukera da. Orduan, era berean, bai? Bada, gure prozesuak duen korapilo bat, ez? Eta korapilo bezala mantentzea bada ere garaipen bat, porque horrek esan nahi du independentismoaren estrategia Euskal Herria dula, ez? Oinarri eta helburu, baina era berean bada aukera bat, segun nola ikusten da. Irlandako prozesuan lurraldetasuna izan zen gairik gatazkatsuena, seguruenik. Eta lurraldetasun arazo horri nolako irtenbidea eman, izan zen hain zuzen Ostiral Santuko akordioa posible egin zuena. Irlandan, the principle of consent, onarpen printzipioa, printzipioaren onarpenak ekarri zuen bake akordioaren sinadura posible izatea. Zer da onarpen printzipioa? Pues, Sinn Féinen ikuspegitik argiago esateko, egungo edo garai hartako partizioarekin bat egin ez arren, partizio hori badagoela eta aintzat hartu bar zelaren onarpena. Hau da, Irlandako kasuan erreferendumari esaten zaio border pool edo muga inguruko galdeketa, eta mekanismoan zer esan nahi zuen? Pues Irlanda batua izateko bi erreferendun gauzatu beharko lirateskela, bat iparraldean, bestea hegoaldean, eta bietan bai ala bai baiezkoak irabazi beharko zukeela. Segun lurraldetasuna izan zen Irlandako kasuan arazo urteetan, hamarkadetan, baina izan zen ere bai konponbiderako giltza. Eta nik uste dut guk Irlandako prozesuak asko ikasi genuela. Eta are gehiago esango nuke
eskema hortatik ere bai, asko ikasi eta aplikatu genuela gurean ere bai. Eta gu, hori da errandako fora, gu, zazpiak bat aldarrikatzen dugun aldi berean, onartu egiten dugu zein den gaur egungo Euskal Herriaren zatiketa. Eta argi daukagu, behar beharrezkoa dugula, egoera hortatik abiatzea baldin eta nahi dugun zazpierrialdeak berriro ere bat egin dezaten. Eta hortarako behar beharrezkoa da, estrategia bakarra aman komuna izatea, baina eraberean tokian tokiko estrategia propioak izatea. Zeren eta ez baldin badugu lortzen gehiengo bat Nafarroan, gehiengo bat Euskal Autonomia Erkidegoan eta gehiengo bat iparraldean horren alde, batuketa hori ez da sekula gertatuko. Orduan, gure kasuan ere bai, nik uste dut lurraldetasunari irtenbide, konponbide aproposa bilatuz, etor daitekela ere bai konponbide. Arazo izatetik, konponbide izatera pasa zitekela. Bai, ez aspaldi honetan hala bueno, jasota dugu, esan nahi dute ponentzia, dokumentu, eta bueno, eztabaida nagusienen ondorioetan, ez? Guke, bueno, aspaldi esaten ari gara, ez? Guk behar dugula estrategia bat eta zentzu hortan gurea, ez? Badela estrategia independentista bat bi dimensio nagusi, ez? Dituena. Bata, bueno, gaur egun Euskal Herria, ez? Zatitua den lurralde eremu horietako bakoitzean, ez? Gehiengo subiranista bat eraikitzera zuzenduko zaiona, ez? Aipatzen zenuen horregatik ezin bestean, ez? Bueno, lurralde batasunak eta bueno, errepublika baten eraikuntzak eskatuko duelako gurean ere, osea lurraldeen horietako bakoitzean, ez? Gehiengo bat, osea gehiengo bat horren aldekoa, baina gure estrategiak badu, ez? Nolabait bigarren dimensio bat. Dimensio bat nahi bada hori nazionala, ez? Gaurdanik zuzentzen zaiona batetik bueno, lurralde eremu ezberdin horien arteko, ez? Mota guztietako loturak, nolabait estutzera, ez? Lotura ekonomikoak, kulturalak, linguistikoak, bueno, sozialak eta bestetik, bueno, subjektu politikoa, ez? Nahi bada nazio subjektua, alegia Euskal Herria, ez? Bueno, gaurdanik nolabait gorpuztera edo ezurmamitzera, ez? Zentzu hortan uste du da, bai, ez? Bai, egia da, ez? Asko ikasi dugu, ez? Eta hala behar du, ez? Beste prozesu batzuetatik eta asko ikasi dugu geure prozedututik bertatik ere, ez? Nonbait, ba bueno, bestelako planteamendurik ere izan dugulako, ez? Iraganean eta ikusi dugu, ez? Ba horien nolabait mugak edota bueno, korapioak, ez? Ondo, ba ez baduzue, nahi duzu azken hitza, zerbait azpimarratu nahi duzue edo bukatutzat emango dugu. Bai? Ez dakit nik bai. Bueno, nik uste dut importantea delako, ideia hau, hala iruditzen zain niri behintzat, eta da, egia da, ez, ate, bueno, panorama orokorrari, ez, begiratzen baldin badio, eta, bueno, hasieran izpide izan ditugu, ez, erronka ezberdinak, krisi ezberdinak, bueno, gerra, hortxe dago, pandemia batetik, ez, atera berri gara, eta ez dakigu, ez, zer aurkituko dugun izkinaren bueltan, ba, bizitzea, ez, egokitu zaigun, ez, bueno, garai hau definizioz, ez, delako hori ziurgabea, ezegonkorra, ez, konbulsoa. Beraz, hori, ez, batek erreparatzen badio errealitate horri, joder, ba, ez dakit. Litekeena da, ba, ez dakit, ba grin askotarako motiborik hori da. Ez ematea, baina niri importantea iruditzen zait azpimarratzea gauza bat, ez? Eta da, egia da, osea, kontestu honetan edo testuinguru honetan, ez? Arrisku ikaragarriak handiak, ez? Daudela, ba bueno, herrien askapena edo bueno, jendarte eraldaketa, ez? Helburu dugun indarrontzat. Baina aukera handiak ere bai. Aukera handiak ere bai, ez? Lehen hasieran uste dute Gorkak aipatu du, ez? Nola esaterako pandemiak bueno, gurean inoiz baino nabarmenago, ez? Utzi dituen bi gauza, ez? Batetik burujabetzaren beharra, azken batean bueno, halako krisi horretan, ez? Bueno, garbi ikusi zelako erabaki guztiak, ez? Estatuek hartu zituztela eta nolabait errealitate subalternoek edo estatuz azpiko realitateek apenas erabaki ahal izan genuelako ezer, baina bigarrenik nabarmen utzi zituen ere
nolabait indarrean den, ez, sistema edo eredu ekonomiko eta sozialaren, bueno, mugak, bidegabekeriak, injustiziak eta bar, ez? Beraz, nik uste dut aukerak ere hor daudela, ez? García Linerak, ez, esaten du, bueno, krisi egoera orotan, ez? Eta zer esanik ez bizitzen ari garenaren moduko alako krisi anizkoitz egoera batean, ez? Definizioz ematen dela, nolabait sinismenen ustuketa bat, ez? Eta beraz, ordura arte nagusi edo hegemoniko izandako sinismenak edo arrazionalitatea, ba sinismen berriekin, ez? Edo arrazionalitate berri batekin, ez? Betetzeko aukera, ez? Beraz, aukerak egon badaude. Nik esan nahiko nukena da, bataia horren emaitza ez dagoela idatzita. Ez dago determinatuta. Ehin batean egiten dugunaren araberakoa ere izango delako, ez? Eta beraz, iruditzen zait ambizioarekin, ez? Jokatu beharra dagoela, guztia irabaz daitekenaren ambizioarekin eta botere bokazioarekin. Botere bokazioarekin eta botere estrategiarekin, ez? Ez dakit gu, eta oroare, ezkerra, ez? Ez zen sortu, ez dakit, hori, ez? Diskurso autorreferentzialak egiteko edo, bueno, konfort, ez? Politiko edo ideologiko eremu batean, ez? Gotortzeko, ez ez? Gu, eta oroar ezkerra sortu zen, jaio zen, irabazteko. Jaio zen, ez, esparru eta eremu guztietan boterea lehiatu, albait botere gehien metatu, eta gure kasuan, ba hori, ez, Euskal Herrepublika independente, sozialista eta feminista bat eraikitzeko, ez. Nire ustez hori, ambizio horrekin jokatu beharra dago, eta konbizio horrekin, ez, lortuko dugu. Bai, Gorka. Nik bi minututan bakarrik askutxe egin dugu iraganean. Beste bi beharko dira, orduan zeren bukaera eman behar diot. Da, azken ideia bat, azken urtetan askutxe egin dugu, eta datozen urtetan askutxe egingo dugu ere bai, Irlandaz, Eskoziaz eta Kataluniaz. Eta hiru bide diferente... Irlandaz, Eskoziaz eta Kataluniaz. Eta hiru bide diferente dira, baina helburu berberarekin. Irlanda... erabakitzeko eskubidearen onarpen formala, instituzionala, bozkatuko du Sinn Féinek indar nahikoa duenean ego zein iparraldean, Eskozia ez dauka erabakitzeko eskubidea, ez du izango, baina lortu du iraganean bozkatzea Londresekin adostuta, eta etorkizunan bozkatuko du, ez dakigu adostuta edo ez adostuta, baina bozkatuko du, eta Katalunia ez dauka erabakitzeko eskubidea, ez du izan, eta alde bakarreko prozesu bat garatu zuen. Eta guri askotan jendeak, eta gure arteko eztabaidetan, eta tabernetan gaudenean, eta gure arteko afaritan gaudenean, eta askotan tendentzia dugu hiru hauetatik bat aukeratzeko. Eta hiru hauetako batekin lerrokatzeko. Eta txuria eta beltza arteko aukeraketa egiteko. Nik uste dut, Arketxek esan dituen arrazoiengatik, eta etorkizuna ez dagoelako, erabakita ez eta determinatua, eta guk egiten dugunaren arabera izango dela etorkizuna modu batekoa edo bestekoa, guk hirurak batera jorratu behar ditugula. Hiru bideak batera. Bat ere ez baztertu gabe eta argi izan da zein den azkeneko helburu hori. Duela 24 urte, Sinn Féinek ez zekien 24 urte beranduago indar nahikoa izango zuenik ipar eta hegoaldean. Eta posible zitekeen, 24 urte beranduago Sinn Féin desagertua egotea. Eta beste indar politiko batzuek izatea hegemonikoak ipar zein hegoaldean. Horri erreparatzen badiogu, nik uste dut daukagun ansietate puntu hori lasaitu eta lehen aipatu dugun pazientzia estrategiko hori aplikatuz, pues, norabide zuzenean jarri dezakegula prozesu hau. Oso ondo. Bueno, penaz, zeren ikustu jarraituko genula, ez? Gauza ezberdinetaz hitz egiten, baina, bueno, bukatu behar dugu, egia zan oso saia egiten zaite labur bitutzea, zeren, bueno, iruditzen zaite aipatu dituzuen gako guztiak direla interesgarriak, eta orduan diskriminatzea pixka zaila egiten da, ez? Baina nik esango nuke, bueno, hitz gakoak edo aipatzagatik aukera momentu batean gaudela, bai? Ambizioz jolastu behar dugula, baina
ambizioz jolastea eskatzen duela zalantzari gabe lasaitasun estrategikoa izatea, iparra garbi Euskal Herriak erronka oso handiak dituela, erronka globalei erantzun behar diela, erresilientia izan nahi baldin badu komunitate bezala, eta horrek eskatzen du, bueno, erronka estrategikoei ere Euskal Herritik erantzutea, kontestuan egon daitezken bestelako aukeretatik kanpo, baina era berean Euskal Herriak ere momentu historiko batean badagoela, metatu dituen adostasunak eta bai sozialak eta bai politikoak jauzietan kristalizatzeko, eta adostasunetaz ez nahi itziten bakarrik Euskal Herrian, baizik eta estatuan eta Europan ere lortutakoak, beraz jauziak eta arriesgatzeko momentuan bagaudela, ez? Nik esango nuke horretan ere badagoela, eta lotuta, ez, Uztailak biko ekimenera, badagoela ere jorratu beharreko beste agenda bat, edo beste eskala bat, eta da konponbide demokratikoarena, eta konponbide demokratikoak guk ezagutu dugu, hamarkada hauetan baditu arkitektura ezberdinak, izan daiteke erabakitzeko eskubidea, izan daiteke autodeterminazioaren garapena, izan daiteke estatusetan egon daitezken demokratizazio edo boteretze ariketak, baina izan daitezke ere Europa mailan adostu daitezke bestelako prozedimentuak, ez? Esan bezala independentismoa aktore bezala bilakatu da eta maila batean agentzia bat lortu du, eta orain independentzia posible egin behar du, eta horretarako bide demokratikoaren arkitektura ere hegemonizatu egin behar dugu, eta nik uste dute Gorkak aipatzen duen agenda horri erreparatu beharko zaio, eta guzti honetarako ba lana, ikuspegia, bai, abilezia, zalantzari gabe, ez, ezker abertzalearen edo ezkerreko independentismoaren ADN horri ez eutxi, baina gehiengo soziala artikulatu behar ditugu, indartsuak izan behar gara, ez, Gorkak aipatzen zuen ere, eta maila batean aprobetxatu behar dugu testu inguru hau, dekantazioen testu inguru hau, guretzat, ez, irten bide bakarra edo ez dakit bidezkoena, eraginkorrena, ez, izan daitekena, ez, burujabetzarena hegemonikoa egiteko, ez, eta hor nik uste dute jendarteak duela hitza, jendarteak eta pertsonak edo gehiengo sozialak behartu behar ditugu ere, alderdiak, behartu behar ditugu erantzunak ematera, arriesgatzera, mugitzera, akordioetara iristeko, eta nik uste dute Uztailaren Biak, bueno, jendarte zibilak antolatu duen mobilizazio horrek ere ematen digula. Agentzia pixka bat ere bai, beste ikuspegi batetik eta joateko animatzen zaituztegu. Eta bukatzeko, eta Arkaitzek aipatu duen elementu bat, independentismoa zalantzari gabe estatu bokazioarekin aritzen ari da. Nik uste dute begibistakoa da, azkenengo hamarkada honetan eman ditugun urratzetan, eta estatu ikuspegiarekin aritzeko prestatzen ari gara, baina nik luzatu nahiko nuke azken mezua independentistei, bai? Independentista asko gaude Euskal Herrian, eta independentzia bilakatu behar dugu gure identitate politikoaren ardatza. Eta rotasunez adierazi behar dugu, eta azaldu behar dugu, eta nabaritu egin behar da independentista garela. Beraz, Uztailak Bian badugu hitzordu bat, baina ondoren beste batzuk etorriko dira. Mila esker.